Mikel Otero legebiltzarkidea, egunon. Kaixo, egunon. Okerrez badaude, Glasgow zaude oraindik ere, zer moduz, joan dira, egun hauek? Bueno, hemendik erdibidean edo gaude, guk erituen planetatik, Glasgown, bueno, akomodazioa eta hotelak eta dena erdi kolapsatua zegoen, eta Glasgowtik ordu-ordira gaude, Stirlingen, eta hemen dijoan eta etorri egiten gara, bueno, esan dezakegu, un pare bat efektiboak izan ditugula orain arte, eta orain beste bi gelditzen zizkigu. Bueno, manifestazioan egon ginen, nik uste dut ondo joan zela, eta gero hortik aurrera, bat ipate lehendabiziko egun etarri honetan Europako Ezkerrarekin batera aritu gara, bueno, berarekin bide horri desberdinak eta zehazteko asmoarekin, eta bere plantetutako mintegiak eta atenditzen, eta gaur eta bihar bat ipat gaiu soziala deiturikoa edo People's Summit deiturikoan hainbat ekimenetan parte hartzeko asmoa dauko. Zer gero topatu duzu oroar parte hartu dituzuen ekitaldietan orain arte, esaten da ez kopo 26 hau badela nahiko giltzarri, egia esatera gailur guztiak izaten dira ez da giltzarri, baina badaude ez begirada guztiak honetan jarrita, zer gero sumatu duzu parte hartzaileen aldetik? Bueno, nik manifestazioa alaia eta itxaropentsua ikusi nuen, eta bueno, giroa, hola, ez dakit nola esan, jende asko, festa giroa, segurtasun neurriak kristonak baita ere, hori ikustet hori ere ezpimarratu behar dela, hau bere garaian, G7, G8, G20, antzeko ekitaldi ekimen erraldoiak dira, eta bueno, bari, segurtasuna, eta bar, oso handia. Eta gero, parte hartu dugunean, mainguruetan, eta kezka handiak ikusten ditugu, mendik aterako denarekin. Iruditzen zait, nolabait ere, kop bilera hauek edo sistema honek, oso egun gutxi dituela buelta emateko, horren inguruan, herri mugimendetatik eta ezkerreko alderdietatik, eta dagoeneko ezkortasuna, ematen ez diren pausoengatik, hitz egiten denagatik, ez dakit badakizuen, baina nolabait ere hemen Glasgown eslogana kopoitasiaren inguruan da bla bla bla. Eta bai, de hecho kartelak eta kartel pila bat daude kaletik, eta ikusi ditzakegu, vamos, gabiltzanean kartela bla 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 esan ez ezta. Hori asko hitz egiten dela, baina konpromiso loteslea ez direla hartzen. Eta hori, bueno, oso kezkagarria da. Beste detaile bat izan daiteke, baina esanguratsua da baita ere, munduko liderrak non daude. Hau da, hasiera etorri ziren, beraien bla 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 hori egin zuten, esan ez, bueno, oso garrantzitsua zela, egoera muturrekoa zela, eta egun pare bat pasazituzten, eta alde egin zuten. Horrek zerbait esan nahi du, ez dutela espero, benetan akordio nagusirik sinatzea. Gero delegazioak utzi dituzte, hori normalen eskema desberdina izaten da, zerbait espero denean, zerbait benetan potolo espero denean, ikusten ditugu liderrak nola azken orduan entortzen dira, nola bitere, mediatikoki argazkeria jasotzera, ez da, baina hori ingoan ez da horrelakorik, beraz nik, bueno, giroa ezkorra ikusi dut, ikusten delako neurri lotesleak ez dira etorriko. Zuk aipatzen duzun bla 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 horretatik alegia, hitzetatik ekintzetara ez, pasa behar dela nabarmentzen ari zarete, baina horretaz ari garenean, ekintzaz ari garenean, zer ekintza konkretutaz ari zarete? Bueno, hemen, Parisko akordearen sistemak, alpiskat teknikoa dau, baina Kiotokoarekiko alde oso nabarmena dauka, ezta? Eta da, Kioton, bere garaian 1987an onartu zen protokolo famosoan, hor, etzen mundu osoarentzako, baizik nazio garatuentzako,
eta hor, ba, bueno, ba, 57 nazio desberdinek kompromiso batzuk hartu zituzten, eta kompromiso horiek lotesleak ziren, ezta. Parisko akordiaren sistema kordea, estatu gehiago argabiltzen ditu, baina kompromisoak ez dira lotesleak. Hau da, badago helburu bat, hor guztientzako dagoena, hau da, klimak ezin du pasa 2 graduetatik, eta aldiren esfortzu guztiak egin behar dira, bako mabos graduetatik ez pasatzeko. Baina gero, estatu bakoitzak ze kompromiso hartzen duen, helburu hori betetzeko estatu bakoitzak jartzen du. Eta, bueno, ba, bakoitzaren, kompromisoaren, beharren, indar, barne indar politikoen gatazkaren mailaren araberako planifikazioak egiten dira, ez da, eta gaur egun dagoeneko argi ikusten da, estatuek esandako kompromisoekin, ez dela iristen ez bazko magoz, ez da bazko ez bi graduetarako igoera, baizik, iaia hiru gradutako igoera, eta gainera, ba, estatuek hartzen dituzten kompromisoak gero ez dituzte finantzatzen, hemen bi arazo daude, ez da, debatetik, ba, kompromisoak edo ambizio klimatikoa handiago izan behar du, eta ez da finanziazio etorri gana, eta ez da etortzen ari. Eta gero iparrego arrakala hori eta zor klimatiko aditzen hori pixka bat betetzeko, hau da, iparreko herrialdeon garapenak ekarri du aldaketa klimatikoa bat ipat, eta hegoaldea ere, eta hegoaldea iaia gehiago sufritzen ari da aldaketa klimatikoa, eta hor baziren kompromiso, osasi kompromiso batzuk, bai mitigazioan, hau da, isurien jitsieran, eta baita ere bestaldetik egokitzapenean, adaptazioan, urtean 1.000 milioi dolartako finantziazioa fluxu bat egon behar zuela, iparrego fluxu bat, fluxu hori ez da etorri, ez da ematen ari, eta ez dago kompromisorik hori horrela, kompromisoa, sasi kompromisoa esango nuke, baina ez dago kompromiso loteslerik, ez da hori etorriko denik, eta hegoaldeko hainbat herrialde nik uste dut dagoeneko oso haserre daudela kontuekin, beraz pixka bat hori ikusi daitezke, ez da nondik etorri daitezke, no hobekuntzak nondik etorri behartu lukete, eta gero milaka kontu sektorial, hala, ikatzari noiz jarriko zaion amaira data, eta beste hainbat kontu, ez da, eta hori ikatzaren helburuan ere ikusi da, ba, arazo handiak izan dituztela, eta nola baitere porrota etorri dela, ezta. Aipatu duzu oraintxe bertan zor klimatikoa, lentsago ere entzun dugu, zuke larumateko manifestazioan bertan zabaldu zenuen bideoaren mezua edo, eta bertan justizia klimatikoa edo aipatzen zenuten, berreskuratuko dugu bere garaian Alberto Fernández Argentinako presidenteak egindako aipu batzuk. Como he manifestado en varias oportunidades, para avanzar con la agenda de transformaciones necesarias, debemos crear mecanismos de pagos por servicios ecosistémicos, canje de deuda por acción climática e instalar el concepto de deuda ambiental. Es necesario aplicar la emisión de derechos especiales de giro del Fondo Monetario Internacional a un gran pacto de solidaridad ambiental. Como he manifestado en varias oportunidades, Argentinak proposatzen duena, ez dakite beraz, izan daitekene bideetako bat, Miguel? Bai, bai, desde logo, arrazoi zua doka, hemen iparrego zorre argi bat dago, eta aspaldi da ni, bai, bueno, orain Argentinako presidente entzun dugu, baina, bueno, Boliviatik eta Ekuadorretik, eta bar, askoten etorri da aldarrikapen hau, ezta. Ikusten ari garena da, eta gainera atzo, arratsaldean, mintegi bat atenditzen aritu ginen, Europako Ezkerrak antolatua, eta justu hori inguruan zan, ezta, finantza klimatikoak eta iparrego arrakala eta zor klimatikoa nola itxiki, ezta. Nik ondorio bat atera nuen, ezta, eta da, bere garaian ez dakit horitzen duzuen, ba, iparrego arrakalak betetzen joateko, ba, kanpo laguntzan edo garapen laguntzan, gure barne produktu gorrien, euneko 0,7 erabili behar genuen, hori zen kompromisoa, eta gero hori etzen inoiz egiazki bete, ezta, edo denbora askoan etzen bete, ezta. Orain, beste mekanismo batzuen bitartez egiten ari dira, baina azkenean, pixka bat analisi ekonomiko zorrotza egina ikusten da, nola bere garaian 0,2 gordinaren euneko 0,7 bidaltze
horren parekoa ez dela, askoz ere gutxiagoa dela, ezta. Beraz, bueno, ba ez dirudi iparretik benetan prestutasunik dagoenik ba hori ba finantzatzen laguntzeko, hau da, ba hegoaldeko garapena klimari kalteria horik egin gabe, ezta. Nik uste dut baita ere hori hainbat deklarazio itzartze eta abar egoten dira, uste dut baita ere hor badagoela estatu talde bat AOSIS izena duena, eta da uarte desberdinak desagertzeko, osea aldaketa klimatikoarekin desagertzeko arriskua dauden uarteen taldea edo estatua direna, Tuvalu eta beste hainbat. Eta uste dut ekimen interesgarrienak edo proposamen nagusienak edo aldarrekapen haundienak eta larrienak hortik etortzen ari direla, ez da Barbadoseko lehen ministroaren itzartzea entzuluen, eta pixka bat guzti hau zalantzan jartzen zuen, ez da kopen bitartez datorren arkitektura guztia eta arkitektura honetatik datozen gabeziak kondenatzen dituztela hainbat herrialde inkluso desagertzera, fizikoki desagertzera, ez da. Eta, bueno, nik uste dut konpromisoak handiagoak hartu beharko genituzkela, normala den bezala, zebestela, eta dagoeneko ja kalteak izugarriak sortzen ari gara, kontutan euki behar da munduko migrazioaren 85% dagoeneko migrazio klimatikotzat jotzen dela, eta zenbakiak urtez urte gorantz doaz, beraz askoz ere gehiago egiteko konpromisoak hartu behar ditugu. EH Bilduk ere badu nola baitere ez, bere eragina eremu instituzionalean edo, zer proposamen konkretu ari zarete garatzen klima larrialdiari aurre egiteko? Bueno, pixka bat desberdina instituzio bakoitzaren arabera, ez da? Nik legebiltzarrean nagoen neurrian pixka bat Eusko Jaurlaritzari begira egiten duguna zehaztuko du, baina nik uste dut orokorrean Euskal Herriak nolabaiteko kontratu sozial bat garatzeko beharra duela klimaren inguruan, ez? Nik uste dut gure garaietako erronka nagusia dela, eta iruditzen zaigu bai gure bilakaera, hau da mitigazioan, hau da negutegi efektuzko gasak sortzen dituzten gasen isurien jitsieran, gure bilakaera ez dela bat ere ona izan, eta egokitzapenari oraindik apenas arretarik ez diogula jarri, ez da. Ikusten dugu baita ere, eta hau, bueno, mundu mailan gertatzen den arazo bada, baina gure herrio edo gure herritako gobernuek, bai Jaurlaritza, bai Nafar gobernua ere esango nuke, ez dut esango negazionismoan, baina okaia, bueno, neko argiki alboratua edo bigarren edo hirugarren maila batean izan dutela, ez da. Eta iruditzen zait, horrek ere ekarri duela alde batetik barne aldaketak egiteko finantziazio eskasi bat, baina ez hori bakarrik, ez finantziazio eskasi bat, baizik planifikazio aldetik eta arazo handiak etorri dira, ez da. Adibidez, ez daukagu aldaketa klimatikoaren inguruko legerik. 2009 urtetik zai edo esperoan edo haue gobernu desberdinek ekartzeko, baina oraindik ez daukagu. Edo daukagu planifikazioa, bai klimatikoa eta bai energetikoa, ez dator Pariseko akordioekin bat. Eta hau, 2015 kontua da, 6 urte izan ditugu, ez dugu planifikaziorik berritu esan nuke, ez da. Nik uste dut, garaia dela, eta horregatik diogu kontratu sozial bat egin behar dela honen inguruan, garaia dela agente desberdin eta zabalak batu, eta solasaldi zabal eta demokratiko baten bitartez hemen etorri behar diren aldaketa nagusiak planifikatzen, hasteko, adosten hasteko, hau da,
dagozkion konsentsuak bilatzeko, zeurek aldaketa asko ekarriko ditu gure ehun sozial eta produktibo guztian, ezta? Eta ikuste dut, elkarrizketa zabal horietatik etorri behar duela konpromisoa gutxienez, Europa bere buruari ezartzen ari zaizkion helburuekin errokatzeko, ez da, hau da, 2030 urtean, 1980 urtearekin alderatuta, negutegi efektuzko gasen isurien beherakada, gutxienez 1945koa izatea, ez da. Baina horrek suposatzen du herri esfortzu izugarria, ez da, ez bakar gobernuak, sektor produktiboak, enpresak, sindikatuen aldetik, gizarteen ohituren aldetik, sekulako aldaketak eman behar dira, ez da? Batipat energia gutxiago kontsumitzeko eta baliabide fosil gutxiago kontsumitzeko. Eta horretan jartzen ez garen bitartean buruelarri lehentasunezko kontua dela onartuz, oso zaila izango dugu, ez da? Bizka bat, hortik joango dira ekimenak, kontratu sozial hori garatzeko beharraren inguruan, eta nola aktibatu gure herriaren inteligentzia kolektiboan, datozen aldaketa handiak, ze aldaketak etorriko dira gauzak guk aurre hartu edo ez, etorriko diren aldaketa handien aurrean, guk nola egokitzen garen, eta guk nola aurre hartzen diogu. Pizka bat hortiko aburpe bat egin da. Ekarri nahiko genituzke baita ere azken boladan izan diren adibide batzuk, kasu honetan aipagai dugunez legebiltzarrean, lehenik eta behin Arantxa Tapia sailburuarekin izan zenuen eztabaidaren une bat gogoratu behar dugu. Usted sabe que en este momento la presidenta Ursula von der Leyen, estemos de acuerdo o no con lo que ella plantea, está planteando a día de hoy que la energía nuclear y el gas natural sea considerado como energía renovable. Vamos a ver qué es lo que ocurre, pero eso es lo que ha considerado la presidenta von der Leyen. No lo he dicho yo, lo dice ella. Nadie en sus cabales ha dicho que la energía nuclear o la energía el gas sean energías renovables. De verdad, si ha entendido eso, hágaselo mirar. Una cosa es que se esté estableciendo la taxonomía de los proyectos financiables en base a los monos sostenibles, y otra cosa es que la nuclear y el gas sean renovables, muy diferente. Agerico, usted sabe que en este momento la presidenta Ursula von der Leyen nuklearrak ez direla berriztagarriak, baina egia da, indartu beharreko energia iturri gisa edo, ez, planteatzen ari direla batzuk. Bai, claro, hemen bakoitza egoera nahasi honetan bakoitza bere interesen alde egiten du, eta oso argi ikusten da lobby nuklearrak ere baduela esateko, ez da, nuklearrak badu label sasi klimatiko bat, ze, claro, energia nuklearra martxan dagoenean, zentral nuklearra martxan daudenean, ez dute zuzenean dioxido karbono emisiorik botatzen. Beraz, dagoeneko eta aspaldian egin ziren zentral nuklear horiek gaur egun esan dezakegu amortizatua dutela bere aztarna klimatikoa, ez da isuriena. Baina, hori gauza bada, eta beste gauza bada, orain zentral nuklearrak eraikitzen hastea, ez da? Ze, gure leioa, gauzak ondo egiteko leioa, da leio nagusienak 10 urte bakarrik irango ditu, da 2030 urterako gauzak egin berri da, eta beste leioa ondixiagoa dena 2050, eta bueno, pixka bat gure helburuak bi data horiei begira daude, ez da. Orain hasiko bagina benetan energia nuklearraren aldeko apustu handi bat egiten, zentral nuklear horiek eraikitzen bakarrik isuriko genuken CO2 emisio kopurua itzela izango litzateke. Hau da, gerora klimatikoki konponduko luketena aurretik estropeatuko lukete, ez da. Hori kontutan eduki behar da, ze zentral nuklear bat egiteak sekulako aztarna klimatikoa dauka, pentsa erabili behar den zementua eta guzti hori, ez da, instalazioa bereak egiteko, ze ez dira nola nahiko gauza, ez da. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, dagoeneko nazioarteko energia agentziak oso argi
erakutsi digu eta grafikak ikustea besterik ez dago nola uraniaren ekoizpena uraniaren produkzioak bere gailurra jo duela 2016 urtean eta dagoeneko gainbehera produktibo batean dagoela. Beraz, aztarna, osea, epe labur hartanean, aztarna klimatikoa handia duen teknologia batetara joatea, gainera, baliabideo edo oinarrizko energia iturria uranioa bera ziurtatuta ez dagoenean eta guzti honi gehitu behar diogu intrinsekoki energia nuklearrak duen arrisku potentziala eta hori, bueno, ikusi zen Txernobilen, ikusi zen Fukushiman eta abar ba, nik uste dut, ba, oso argi dagoela energia nuklearrak elukela etorkizunik izan behar, ezta? Baina bai, orain Europar Batasuna ari da, nola baite, de, bono jasangarrien bitartez finantzatu daitezken proiektuen taksonomia egiten, eta hor, bai nuklear proiektuak eta bai gasari lotutako, gas fosilari lotutako proiektuak sartzeko arrisku oso handia dago. Eta nik uste dut, hemen Glasgowen ematen den bla-bla horretaz aratago, beste inbaldekuetan horrelako jokaldietan jokatzen ari garela datozen urteetan klima larrialdiari edo larrialdiaren aurkako borroka honetan ea benetan arrakasta izango dugun edo ez. Eta hemen nik uste dut eta Josh Monbiot bezalako analistek oso argi esan digute egunotan edo argi daukagu baliabide fosiliak altzean utzi behar ditugula eta gure ekimenak hori gelditzera joaten dira edo beste guztia hitz egitea izango da. Badaude da gaunoko elkarrizketaren amaieran, baina ez genuke amaitu nahi Mikel pasaden astean Andoni Ortuzarrek Espainiako Irrati Publikoan esan zituenak entzun gabe. ¿Cuándo vamos a poder disponer de una infraestructura en la que hemos gastado tantas energías y tanto dinero y que ahora es pues poco menos que un bidegorri? Porque, o sea, un bidegorri, para que me entiendan los oyentes, es una ruta de bicicletas, ¿no? Una carretera de bicicletas, porque las... Sí, un carril bici. Las vías no están puestas, los trenes no funcionan por ahí, tenemos hecho todo el tramo guipuzcoano, pero no hay unión con el tramo vizcaíno, no tenemos unión con la meseta bien hecha con Burgos. Esto es un auténtico desastre así. Klima larrialdiari aurre egiteko trenak izan dizaken garrantzia asko azpimarratzen dute, aipatzen da garraio kolektibo gisa, elektrikoa den neurrian ere bai. Euskal Herrian eraikitzen ari den abiadura handiko trenak balioko aldu helburu horretarako? Ez, eta oso argi izan nahi dut hau, Gainera, bueno, orain, zera, Gorka Bueno, David Hoyos eta Barrek aterazuten bere garaian ikerketa bat, eta orain tesi bat ateratzekotan dago, eta nik uste oso argi ikusiko dela, nola, ehun urtetako epe batean, aldaketa klimatikoaren zako, ez dela onuragarria izango, abiadura handiko trena eraikitzea. Hemen bere garaian apustu estrategiko bat egin zen, azpiegitura handi erraldoiekiko, nola ez, Euskal Herrian hainbat oso zaleak izan dira, eta EAJ zari naiz oso zaleak izan dira, azpiegitura zenbat eta handi hauak hobeak egitea, eta honek ekarri duena, bueno, ba, azkeneko 30 urtetan ikusi dugu, ezta? Diru xautze ikaragarri bat, dagoeneko 4.000 milioi euro inguru gastatu dira, eta beste inbeste gelditzen dira gastatzeko, eta ekarri du, ba, oinarrizko azpiegitura batzuetan, beste, tren azpiegituretan ba, egin behar ziren inbertsioak erabat alboratzea eta abandonatzea eta kalitatea galtzea eta bar, ezta? Beraz, bueno, bere horretan jarraitzeko asmoarekin dabiltza, urtez urte Espainiako aurrekontuak ba, txetarentzako diruaren etorrerekin binkulatzen, lotzen, baina nik uste dut gero eta geriagoan gelditzen ari dela hasieratik honek suposatzen zuen porrota eta ekibokazioa, ezta? Ikusten ari gara, nola
azkenean hiriburuetara sortuko ez den tren bat izango dela, azkenean ba gure hiriburuen artean aurreztu behar zuen denbora ere xautuz, ze Bilbo inguruko jendeak Basauriraino joan beharko du tren hartzera, edo Astigarra gara, edo batedaki, edo batedaki nora, ezta? Eta bueno, trenak izan behar zuen praktikotasun hori galduko da. Bidean ba diru pila bat xautu da, aukera paregabea galdu da, gure trenbide sarea gertutik gertu erabiltzen duguna ba berritzeko, modernizatzeko, hobetzeko, eta benetan gure eguneroko mugikortasun arazoei aurre egiten dien beste hainbat inbertsio egiteko, ezta? Ze konturatu behar dugu, abiadura handiko trena nahiz eta eginda egon, gureko mugikortasunaren 3%-a konpontzera besterik ez datorrela. Eta 87%-ak bere horretan jarraituko duela, edo kasu batzuetan are okerrago, ez? Lehenago zegoen moduarekin alderatua. Beraz, markatu abiadura handiko trena sozialki oso garesti ordaintzen ari garen apustua izaten ari da, ekonomikoki zer esanik ez, defizitarioa da, azpiegitura guztia egitea, eta gero erabilpenean ere defizitarioa izango da, ze bileteak ordaindu beharko agenitu, hemen sartu den edo xautu den diru guztia berreskuratzeko, ezingo genuke trenoietan ibili, beraz, nik ez dakit, nola esan argiago, postu bat egon da 50 urtetan eta batzuk porrota egin dute eta aukera galdu bat beste gauza batzuk egiteko. Bueno, onarte gaurkoak, uste dut oraindik ere egun pare bat egitekoak zaretela Eskozian, emankorrak izan daitezela beraz parte hartzekotan zareten mintegi eta hitzaldiak, eta gaurkoan eskerrik asko Mikel Otero, EH Bilduko legebiltzarkidea, gurean egotegatik. Vale, bien, suerte, eskerrik asko. Ekonomikoki zer esanik ez, defizitarioa da, azpiegitura guztia egitea, eta gero erabilpenean ere defizitarioa izango da, ze bileteak ordaindu beharko agenitu, hemen sartu den edo xautu den diru guztia berreskuratzeko, ezingo genuke trenoietan ibili, beraz, nik ez dakit, nola esan argiago, postu bat egon da 50 urtetan eta batzuk porrota egin dute eta aukera galdu bat beste gauza batzuk egiteko. Bueno, onarte gaurkoak, uste dut oraindik ere egun pare bat egitekoak zaretela Eskozian, emankorrak izan daitezela beraz parte hartzekotan zareten mintegi eta hitzaldiak, eta gaurkoan eskerrik asko Mikel Otero, EH Bilduko legebiltzarkidea, gurean egotegatik. Vale, bien, suerte, eskerrik asko.